Itxaso Bengoetxea. Euskal Herria Bildurentzako osasungintza sistema publikoa oroar, Euskal Herriaren eraldaketa sozialera bideratzen dugun jarduera politikoaren ardatz ezinbestekoa da. Uste baitugu, osasunerako eskubidea, hezkuntzarako eta babes sozialerako eskubideekin batera, ongizatearen oinarrizko zutarria dela. Horregaitik, osasungintza sistema publiko hurbilekoa, gardena eta eraginkorra behar dugu, beharrezko baliabideez hornituta. Kontziente gara, azken urteotan, euskal osasungintza sistema jasan dituen gainbeherez. Beharrezko baliabideen eskasiak eta kudeaketa kaskarrak artatzearen kalitate jaitsiera nabarmena eragin dute. Osasungintza pribatuaren mesedetan eta osasungintza publikoaren eskumen galera eraginez. Itxaron zerrendak azpen eta osasun sistemako langileen lan baldintzak kaskartzen joan diren bitartean, osasungintzako administrazio ezberdinak sistema publikoa deskapitalizatzen joan dira, gaur egungo gainbehera eta almen galera egoeraraino iritsi arte. Sistemaren krisi esenatokian eta zerbitzu publikoen kaskartze egoera honetan ezarrik beharko dira, beraz, artatzearen kalitatea berreskuratzeko neurriak. Eta osasun asistentzia publikoa sendotzeko neurriak, jendartea eta pertsonak ipiniz sistema horren erdigunean. Zentzu horretan, edukiz bete behar ditugu honako kontzeptu nagusiak. Ekitatea, doakotasuna, unibertsaltasuna, eskuragarritasuna eta asistentziaren kalitatea. Horretarako, printzipio nagusi horiek bermatuko dituzten baliabideak eta antolaketa neurriak hartuko ditugu. Gure apustua beraz, bertako herritarren beharrizanaren neurrira eraikitako osasun eredua eta osasungintza sistema publikoaren aldekoa izango da. Kanpoko injerentziarik gabe eta osasunerako eskubidea herritarren oinarrizko eskubidea dela, oinarrizko printzipio nagusi modura hartuta. Eskubide unibertsal hori euskal jendarte osoak eta gobernuak berak ere bere ekin bidearen bitartez babestu beharrekoa da. Horregaitik guztiagaitik, uste dugu beharrezkoa dela osasungintza politikak herritargoaren parte hartzea aintzat hartuta diseinatzea. Horretarako neurri eraginkorrak ezarriz.